Opa, ba, ni Ernesto naiz eta hemen lan egiten dut, Zigoteako ludotekan. Eta, bueno, ba, ordu pilo pasatzen ditut umeekin. Orduan, ba, benetan, ba, solatzen daute umeak, denbora pilo da beraiekin egotea. Eta oso oso nekatuta nago, bueno, ia gaizorik esango nuke. Eta, bueno, bakarrik lasaitasun pizka lortzen dut, ba, hemengo liburutegian sartzean. Orduan, ba, bueno, badaukat arazo bat, zeren ja liburu guztiak ia bukatzen nahi ditut. Eta mesedez, eskatuko nire zueken gauza bakarra da liburuak honek hartzea. Zeren bestela, ba, badak izere egingo nuke hemendik. Osea, zer dizoratuta nago, dizoratuta nabil, eta bueno, ba, lasaitasun hori behar dut. Osea, ezinbestekoa da. Bestela, ba, horrengo gunean ezin nintzateke etorri eta dena eman umeekin. Zeren, bueno, ba, daukan energia guztiak entzen didate. Eta liburuak, ba, berriro ematen didate. Orduan, mesedez, ekarri ezazue liburua.